benetan. Lastaixo joango za, bai, eta remonta bintzake geixau, karri. Benetan. Iru fuerte eta makal bat, taldia makala da. Claro. Keston sobrada dakaudur, alde. Zer gabiz ez dutzen? Ez, oza, nik ulertzen da zuolako pronto auki aldozula. Baina, oza, bai, ulertzen. Neko nuke astiro jutia, baina... Bueno, esan beste diztago, Ez, esan dolen. Ni ez determinatu bia gauza posbider. Bai, behar bada, bai. Oso ondo gu, Kontuz! Oso da. Señor Nosu. Vale. Ai, hostia, Zer horre? Horreri ez begitzu, horreri. Horreri ez begitzu, claro. Beste bikia! Oaindekan biztan daude horiek, Eta Nagore ez da bain ondo, Horre bat. Haupa ekipo! Bihar, talde bera osatuko ditu. Hemen, 3 lagun dauzkagu, eta batek ez du jarraitu. Edurne. 6-6, Edurne, etxera, zu joan beharko duzu. Bigarren etapa 3 erregen mahaira bidean. IHD-en ikartzeko betari gabe, 21 korrikalarik, gaur ere 3 taldetan banatuta, 43 kilometroko etapa gordinari gogorrari aurre egin beharko diote Goimendian. Baina lehenago, aukeraketan bakarren batek zerbait oso garrantzitsua esan behar omen digu. Arinsaletik irten eta Tabaskanen amaituko dute ibilbidea lehiakideek, 43 kilometroko mendi maratoia osatuta. 7. kilometroan eguneko punturik altuenetik igaroko dira. Koma Pedrosako tontorretik, 2756 metrorekin. Ondoren 13 kilometroko jetxiera, Areun kokatutako hornidura punturaino. Han lehiakide bat kanporatua izango da. Eta bukatzeko, beste tontor bat, azken jetxierari ekin aurretik. Kontuz harria, Kontuz hemen, asko mogiten da. Nire laumiekin akordetan nintzen eta hostia. Amentxe, ijataz. Venga, buen dio. Hau mendi martxa bat emate, honen. Venga. Puta! Zeno, zarate ondo? Bueno, sufritzen, zuen pentsatzen gogorra izango zenik. Ja, galduta zabiltzate eta leku hori arriskutsua da. Hortik atera lehen balen. Stop! Beretan egiotze bendajeko jonudu, Porque hay que ver cómo va el cabrón. Aprobetxe bierrien apur bat dekoguna abantaia, bagoaz, superrastiro, Hemen, karrerea neutralizatzeko. Hemen bukatzeko. Hemen bukatzeko guen? Gaur hori zer gertatuko den, batek daki. Amaia, buru hori gora, Bai. Oso negatibo. Beste bi taldek galdu egin duzu. Galdu. Eta orain, argi, talde bakoitzeko beste kide batek gaur saio utziko du. Eta hori zuek erabeko duzu. Kapitainek. Biak bizkarrian hartu nahiko peligroso, Bueno, eurak esan badu euradi, espezialista. Eurak eta ostan, zotik erraziak. Behar izan du, Eurak espezialista jaku torpiak. Derecho magia, podéis abrir la nuca, ¿no? Bai. Bata zu ideaik, hau jartzen dugu. Nik behin ez dizkifantzia hau, Bai, hori samurra etxo. Gainetik belkro bat, eta aurrean 4 punta eta atzian 8. Bihar behia aterratu hasta la gorpeo. Espero ya bestia vertigo asuntua eta... Ke ba, vertigo egin. Bihar bertikoa bat baino gehiago. Ni kristoan zikatela? Bihar etxea jongo ja netzako lau xebi. Talde gehalke txikitu behia bihar. Zer prueba hostia da. Eta kilometroak eta zema izan? 42 Zaltia izan dira? Bai, hortik. Arnago.
Gaurkoa ere etapa gogorra izango da. Ibilbidea oso teknikoa izateaz gain, elur ugari topatuko dutelako bidean. Bezperako esfortzuak ondorioak utzi ditu, eta lehiakideek korrika egun bakarra daramaten arren, nekea sumatzen hasi dira. Gainera, gehienek elurretarako material teknikoa lehen aldiz erabili beharko dute, eta horrek errespetoa ez ezik, izua ere eragindu zenbaitengan. Hankak de puta madre. Bai. Joder. Nekatuta, agujetak. A ber, beldurtuta guztiagatik. Izango da oso luzea, elurra eta dana. Eta, eske hankak, dauzkat, agujeta eskolekin. Ez dakit nola aurkituko nahi zen. Hori engaina, hori berrezu. Bai, nola? Hori, venga. Bai, klaro, da fisikoa. Burua, hemen importanteena. Bai, eta hankak. Aita, baina... Eta gauza asko. Bueno, hori guretzako beto. Asko sufritu zuen Arratek aurreko etapan. Gaur giharretako minak jota, taldearen erritmoa berriz baldintzatuko ote duen ikusi beharko da. Talde berdean Iban ez da zeharo errekuperatu, eta gainerako kideek ez dute konfidantza handirik harengan. Guztien auspoa beharko du gaur helmugaraino iristeko. Atzo bitan zatituta amaitu bazuten ere, talde gorria bat eginda abiatuko da. Talde gorriak atzo kide bat galdu zuen, eta gaur, beste ezusteko batekin hasi dute eguna. Gau luze baten ostean, Anak erabaki bat hartu du. Unon. Dena prezia? Bai, prestatzen baita. Politzaiten. Bai. Ja. Zer modu zana? Bueno, ni gauza bat ezustea, ze ni gau txarra pasa ere, buruko minekin, da ez un lorik egin aurreko gaua ez da ere, eta buruari bueltaka, eta pentsatu eta egokien izango dela, edurnekin jutea. Ustea? Bai, ustea. Pena handien batei, baina ez den nire burua ikusten orgoian nola, pioletakin da, eta pentsatu ere talderako ni uste honena dela, ze oztopo bat izango nintzen, eta beldurrat mandi, eta pentsatu egokin izango zala. Datorrenak beldurtu du Azkoitiarra, eta gauean hartu du erabakia. Gailurra Extrem 3 erregen mahaia utzi egingo du. Azken unean, inor kiritziz aldaratzen ezpadu. Egunon. Morto. No, Igon. Fortatzen. Bai. Bakarra lelantzen ziok. Egunon. Nera, zemuz. Ondo bakarren bategola, lehenbiziko kontua, atzo aipatu genuna, gogoraratuko deu, Gaur ere, 3 taldetan aterako zarete, eta taldeak berak izango dira. 8 taldea, talde berdea, atzoko irabazlea, 7koa, Xabierrena, Xabier Zaldua, kapitain duena, 7 kide, eta zuek, Jose, 6 laun. Ia, gaurko etapa, mendi maratoi oso bat, 43 kilometro, hemen hasi, Arinsalen eta Tabaskan bitartean. Azteko 7 kilometroko igoera eguneko punturik altuenera. 2700 eta 56 metro dituen Koma Pedrosako mendi tontorrera. Ondoren, 13 kilometroko jetxiera, Areu herriskan ezarri dugun hornidura punturaino. Jarraian beste 3 kilometro beheruntz eta bailara batetik bestera igarotzeko 2200 eta 50 metroko beste tontor bat igo beharko duzue. Gailurretik 8 biztanle bakarrik dituen herri batera iritsiko gara. Boldiz Sobira, 32 kilometro terdian. Eta bukatzeko 5 kilometroko jetxiera Tabaskaneko helmugara iritsi aurretik. Horixe, gaurko etapa. Alberto, goimendia, hasi gaitu, 2700 elurrak, pioletak, krampoiak. Bai, horrek esan nahi dit bat edurre. Eta asko gainea urten, jende bat mendia junda dago bidek aztertzeko arazoik ez dago egin liteke, baina kontu zibili.
Bueno, nik bertigo puntu bat badakat eta ematit kezka pixka eta ber ze ongoan. Ze lehen pasa izan zaitola alturan batean, no? Blokeatzea eta ez aurrea esatzea eta aber ze pasatzea, baina, bueno, espero ez dela olako pasako. Ana, Bai, egunon, egunon. zerbait esateko? Bai. Daukazu, ezta? Bai, gaina taldekoak ez dakite, bueno, inor ez daki. Gaur gabean buruko minez ibili naiz. Zergaitik? Ez da bere burua ikusten Argoian. Ni bai nire burua ikuste dutela honekin, baina hau beste kontu bada eta ez naiz ikusten. Ja, burua blokeatu zait eta erabaki hori hartu dut. Bueno, buruan bueltaka gautxarra pasa duzula. Eta erabaki duzu saioa uztea. Bai, pena handiz, baina behin ja erabaki hartu dutela, gaina pentsatzen dut taldean, behin hori pentsatzen dezunean ja oztopo ite dezula, eta, bueno, hori. Baina lehiatzera etorri zara, ezta? Buruari. Bai. Edo kastinan hori izan zen egon? Bai. Lehiatzera eta sufritzen. Enun espero, nire burua ez nahi zuela jokatu du, eta sentitzen du, barkatu, baina... Errespetatzen dugu, baina gauza bat esan beharrean nago. Bai. Ona, etortzeko gogoz, jende asko geratu dela. Bai, jende asko nahi zuen hemen egon. Bai, eta esan beharrekoari dutzen zait, Bai. bueno, kastinean gauza batzuk esaten dira, Bai. jendea horren arabera hautatzen da, Bai. lehiakorra, sufritzeko, hau hura eta bestea, bai. Eta, Bai. Eta, barkamena. baina bueno, horrela da, erabakia zurea da, Bai. eta noski, goz gaude inor, behartzeko ez gara inor. Bai, ulertzen dezu. Baina gauzak, Bai, argita garbi. izan behar dauzkagu. Bai, arrazoi oso. Konforme? Bai. 23 maratoi ditut, 20 asfaltukoak, 3 mendikoak, hau esan erabiltzen. Beraz, ni hau ikusitakoan blokeatu naiz eta oso gautxarra pasa benetan. Koldarra ala neuke esango, baina baien bileuke urten da bentsa proba, da ikusten barau 10 minuture justo dule, lagain programi baina bentsat urten. Gari, Anari lagunduko mesedez? Bai. Bale? Ana, Ana. Esprintzi izugarri ona izan da gailurran egotia, oso motza izan da, baina intensoa, jende asko ezagutu dut. Ez dut uste damutuko naizenik, ez dut uste, baina momentu honetan esateizu ikuspuntu bat daukat eta gero ara bueltatzerakoan agian beste bat. Anak saioa uztea erabaki du, eta atzo Edurne kaleratua izan zen. Beraz, talde gorriak dagoeneko 2 kide galdu ditu, eta gaur 6 korrikalarirekin abiatuko da. Albiste txarra edo ona? Bueno, ez genuen espero olagoi, baina... Zuentzako, ona, ez da? Atzo ikustakoen arabera, ahulena bera zen? Bai. Bea, animauta espado, atea eta hor gaizki biltzeko eta denbora asko galtzeko ere alde batea arrazoi daga. Gure etxako faena bat, ikusitze, igual lolako bilurre edo okidabela ez, segiduko baban, igual, esteko setan, baina igual, guretzako aukera hobi esan aurreratxo hau joateko ez. Ia, gaurko etaparen profila azaldu dugu, eta atzo bezala, gaur, kontrolgunera, azken iristen den, taldeak eragina jasango ditu. Atzokoak baino larriagoak, dezente larriagoak. Nik uste dut bat etxea fango dela kontrolgunean gaur. Azkena jaionan taldeko bat. Presiño geisha dago, ez? Azkenien kontrolgunera, azkena eseltzie da, beste helmuga bat moduen, ez? Osa, hor gogorri biliko gara, bai. Gaur, kapitainak aldatu egingo ditugu, bai. Eta atzo esan da bezala, kapitainak aurtengo edizioan garrantzia berezia izango du. Orduan, prozedura honakoa izango da. Zeuek, Kalderete, Xabi, Jose, zuek izendatu, gaur nor izango den, zuen taldeko kapitaina. Jose, eguago gertuen. Larra emango jot. Larra? Bai. Zergatik Larra, Jose? Bueno, bidean da, denok oso ondo mangea, baina bidean da asko animatzen da juten da, eta behar emango jot. Ondo, Larra? Ze? Marroia, edarra. Bai? Joder. Kompromisoa? Bai, ez. Azkenia erabaki bat hartu behar balima eta atzo bezalako
erabaki bat hartzia tokatzen bali bada, ba... Bueno, baina nor bere alde egiteko ere, esan daiteke. Hori bai. Xavier, Bai, norentzat besokoa? irantzuntzat. Irantzunentzat? Bai. Zergatik? Bueno, atzo ikusi nuen laguntzen da oso ondo ibili zala eta bueno, Erki, ondo iruditzen. oso ondo. Bueno, lehenago naz urduri eta oin urduri zau, apur bat gehiago, ez? Baina, bueno, ni aleginuko nazalik eta hobetuen nire taldie osorik eroaten helmugara, da behintzet, lehenengoa noa posture, azkenak eseltzen. Kalderete, besokoa norentzat izango da? Bueno, aierdi eman behar dio. Zergatik? Atzo oso ondo ikusi nuen aurretik tiraka eta aintzen. Lider izaera du, ezta? Bai. Aierdi? Bai. Zer? Hau besoko bat baino ez da. Azkenean ez da sentitzen beste munduko presiñorik ez ezer. Oso argi dekot hemen taldean danok garela garrantzitsu, bakotxak bere papela deko. Eta hori da nik uste lortu dugun honena. Beno, kuadrilla, sorte ondanoi, Sufritu eta gozatu, Parajeak harrigarriak izango dira. Animo benetan. Ni banoa, bidean ikusiko bera. Ja, galduta zabiltzate eta leku hori arriskutsua da. Buelta hartu segituan eta gero saiatu bidea topatzen, baina hortik atera lehenbailen, txanda. Venga, konforme, txanda. Stop! Etapa luzea eta gogorra dute aurretik lehiakideek, batez ere, lehen 7 kilometrotako desnibela dela eta. Talde berdea aurretik doa, baina talde gorria orpo-zorpo atzetik dator lehen zati honetan. Pixka bat atzerago dabil talde urdina, baina erritmo honean. Beno, bentxe euskazute. Printzipioz, berdeak eta gorriak elkarrekin. Aber, ze gertatzen den, ze... Oain Koma Pedro saruntzi gotzen ari geha. Eta... 2000 saspironera ego behar geha. Así que beste gertatzen den. Momentuz, martxa politan goaz. Sensazio de guen dio politek, baina badakigu pentsatzen deu zer datorren. Eta, bueno, a ber, zer batzen pixkat, hasieran. Ez tala zelan azten den. Hori da. A ber, ikusko dugu, a ber. Venga, izko, Edan asko. Zerra maia? Gora ondo. Gora oso ondo noa, baina bera, gaur. Ze, kilometro asko gaude. Eta ber nola moldatzen aizen. Harria dagoen, bustita dagoen, a ber. Oto moldatzen zea gora. Bai, esko zegoteo. Gora nahi duzuna. Garki guatzea, Arrate. Hola xe, Azkarra hoez, Ondo, Arrate, Ziut, holan ondo. Hola xe. Oso ondo, Egan eta, holako lekutan. Hori da. Aprobetxatu edan. Dana goruz de saspi, supuestamente goruz de saspi. Orduan, holako bajaten da benin, hortxe aprobetxa. Zer da irantzut, zure taldea indartsuago ikustezu aldapa bera, gora baino? Bai, atzo ikusi genduna gaitzik, berantza apurtxu beto goaz. Orduan, gaur horregaz jolastuko dugu apurtxuek. Gora. Eskobia, bai. Egunon. Ze, zemuz? Bueno. Ritmo bizian ez izan. Piskat, oso bizi ez, piskat. Gure ritmo. Ala eskatu edo, ebiltzeko. Danok nahiko eroso joateko ritmoa. Aldena, Ez? dano jarraituko. Urdinak zer di atzetik? Bai. Urdinak atzetik, ezta? Bai. Eta 8ko ekipoa baino 15ko ematen deu, ze teorik egukin datortze. Euren estrategien... Osea, o cambio de ritmo, o atzea pasau. Pega, ingai. Ez, komenti zaigu gehiagiz desgastatzea hemen, Ez. Soltau desgastau ez.
nik uste distantzia handik gabe referentzi hartu eta... Horreik ez da espetate minutu erdidez. Laga horiek, porque horiekin jutearren bat ema puskatzen anima, geho kakazarra. Baitu, urdinak oso lasai hartu, Xabi. Ekipo, zemuz goaz. Baugaz. Ondo, lapa puska behar bat igotaia. Bai. Horrate, ondo? Bueno, bai, nire ritmora. Hor, lapa berazteko desiatzen, Bai. Eske atxo asko sufritu neban, eta gaur pagatuko dut. Bai, antzematen duzu atzoko ajea pixkat. Agujeta batzuk, bai, ez nago dituta. Burua gorra daukat behintzat. Bai. Alpere, esan ez. Importantena bakazu. Bai, hori da. 5 minutu gazeitea. Perfista. Marka. Seguro? Gazu, estatu. Perfista me jartzen da, ez? Estea gara, eta bera. Seguro? Bitu, aikor. Zeran. Gerronze, bendi. Segidu. Guazen azkar, a ber besteak dijoazen urtikan. Diskutatzea. Venga. Venga. Bai. Bai, eskuto, posia pizkat, Segiduteko. La vida. Hemen, eskubira, Eskerretara. Eskubi. Esker. Baina hemen gora hartu errudia, eskubira. A ber, gerrea eskerretara. Segi. Gerri A ber, eskerreta gerrea markazi. eskerretara. begiratu ondo. Eskerreta. Esker. Baiet, ez. A ber, I. esker, mesedez. Hau izango epa. GR esker. Derecha. Ez bestaldea. Jose esker. Bai, betik, Bai. Venga, hauze. Venga, apreta. Rote. Venga. Rote. Alerta. Gatu pixkat hemen, gauza bat Bai. Beira, ze kostada kago hemen. Gatu kotxia. Ze arraio. Beira, emateko, nola hemen dakagu bidea, Bai. talde berdea eta balde gorrik, nola elkarrekin zijoazten, Bai. bidetik kanpo daude. Bai, ez zerek bere leku. Ez. Eta ia gainean, kanpoaldea juten. Berdeen errua izango zen, hau gaurretik jungo zian, eta gorrik, beraien atzetikan jarraitu, markak bilatu gabe, eta zerrein gabe, eta gaur oso garrantzitsua izango da, zein iritsiko dan aurrena area. Aber ze gertatzen da noain, Ezkenen lasterketan, ez da bakarrik norberan almena, baina gauza hauek asko baldintzatzen dieke lasterketean. Begira, Aitor. Non goazen, non jarraitu behar genuken. Mapa txikituko da pixkat. Eta asuntoa da, gerri honai jarraitu beharrean, gerri 11 punto bat hartu du, eta honekin beste refugiora goaz. Eta ez geha joan behar deun refugiora. Naxe, eguna azteko manera. Berdeak eta gorriak okerreko bidea hartu dute bide gurutze berean. GR 11tik jo beharrean, ibilbide nagusiaren aldaera bat hartu dute. Gainera, bide egokitik doazela pentsatuz, denbora asko zibili dira. Hor dago marka, ez? Harria. Baina GR dauz pilo bat, Talde urdina ere ez doa bide zuzenetik, baina ez da horren beste desbideratu eta askoz ere arinago konturatu dira egin duten hankasartzeaz. Buelta eman dute. Hor dau, GR 11, arantza jartzen dugu, fletxia hor behien. Pista korroil, pla, horrik ez du ikusten. Baina GR 11 berakaz. Eixo esan, talde urdinek galdute gabiltze, baina bestik hundik emateunez ez die konturatu. Osa, lehenko bi kruze hortan, bera, Hori, eskerrera guk eskumena hartu dugu eta eskerrera izen da, hori da. Hemendik aurrera beti bat, kartela ibeira. Zapoia gertzak, zintxe bixo. Egun hau, 10 ordu izen berrin, ez da induzia dagoen meta. Gero hau, hemen gainen hor juteko, hau la hostia, ¿no? Jode, nos están pillando dana en un diguatzen, Claro. Bai. Nabizte Baina, bueno, igual da. Venga. Oain igual, neri pertsonalki igual da gutxien importase dana, osea. Onbase gugurera itia, ondo dago segurtasun tarte hori okitzia. Bai, eta hola, juntzaitezkete lasaitasun ez da... Bai. Eta pixkat... Gero edozein gauza... Kontrol gehiago izan da, Hoida, gero edozein gauza gertatu ere, tarte horiak hau. Daude hor, urdinak. Ez.
Pues venga. Eta ondo gau pasau bidau, Bai. Begira, Jon. Bai. Bi taldeak galduta. Bai, argi eta garbi ikusten da. Bide galtze beldurgarria egin dute, eta orain guazen talde urdinaren gana, abek bidean sartu badira, kontrol gunera, atzetik nik uste dut talde horietako bat iritsiko dela. Seguro baiet. Seguro baiet. Hori da, eta orain ingo dugu, esan gainera, GoPro-lariei, geratzeko, hori arriskutsua dagoelako. Hori da. Heldu mesedez? Bai. Hemen Ibon, Enara eta Xabiri deika txanda. A ber, esan, Xabi txanda. Ja, galduta zabiltzate eta leku hori arriskutsua da. Buelta hartu segituan eta gero saiatu bidea topatzen, baina hortik atera lehenbailen, txanda. Venga, konforme, txanda. Stop! Stop! Baina, stop. Vale, horro arriskutsu dago. Jaitsi daitezen behirai. Eta ordinak eta, ze? Edo okertu india eta beste bide bat hartu dute, edo gu oker goaz. Joder, nahi nuke hori... Okerrez, hor dauku marka. Baina marka hau ondo aldau. Bai, ondo oso. Eka bendio. Nik uste oker gabiltzak. Danok. Bai, Hor dau markia. Bai, baina variantea, GR-aren varianteak eta badaude. Varianteek eta ze ni hori zer dan. Ondo goiez. Zegoen, eskubitara kartel bat horia eta ezkerretara GR-a eta jartzen zuen 11 puntu bat. Eta izan lehik, gu egia esaten besteak erretiratu, bide honetik jundagu bide txartik etorri. Serio ya. Ojo. 11 puntu bat jartzen zuen, Baina ez da, botai, guazen, venga. Baina, no. Bai, baina raiatua ze ikusi dut eta ez dut esan. Raiatua, oie, que bai, gure bai. Torri. A ver, galdu jonga. Ya está. Kendu ingo burutik. Animo bingoa. Juan, berriro, etapa berri aztea. Oido, bide barri biatu eta animo, bale? Venga, ya está, bai. Ni bintzat animo. Eta, bai. Eta orain beste behar gara behera eta eskerreta. Eta Ibon bat utzi behar dugu eskerreta. Osea, que joan behar da horren pinuen beste alderditik, beste laderatik. Behera eta eskubita. Handi beste laderatik. Handi eskubita? Baina pentsatu gu bagarrez gala deskuidau. Eta inertzia ez baitu eraman behar, ze... Baina guk igual intxu gaizki horrei zeikien igual. Kado, me cago en su puta madre. Barkatu, osea, benetan. Baina nola barkatu, ze Ba, esan dugu hitz egin behar dugula eta ez dut nahiko hitz egin. Bueno, lasai. Baina, Maia, buru hori gora, Bai. Oso negatibo. Osea, eta hori ezin da jun, kirolian ezin da, eta bizitzan ez. Osea, positibo, nahi, Fizikamente ondo zabe. Aldatu behar Ondo zabe, así que venga, ondo buru hori. nagoela. Asko entrenatu dut, osea, que bai. Me cago en la mar. Aldatu behar dut, osea, bai. Hombre. Venga. Hemen aurrera. Karo, GR 11 bat. Jode, nik ez dut ikusi da, nik amala behin. Más tontos que... Venga, guazen. Venga. Aprobetxe bierrien apur bat dekoguna abantaia, bagoaz, superrastiro, ez da, nik ez ino topera, Juan. Falta dira beste 42 kilometro. Bai, falta dire 42 kilometro, baina goaz, igual larre lasai, ez? Nik ez dut gure inor petau, zer, baina apurtxu bet, bale? Esfortzu egin bida, Pata. Fijau bai, Iban, nola jaizteiken. Oso, txorkatia oso zikutut zekar. Bai, o igual antzerk egiten, hori ezautzea ondo eta, oika pasadek antzerk egiten, Baina ez, ikuste pausu ez tiko oso ondore botatzen, Venga, guazen. Maia, venga, Venga. Ostras! Hostia! Lase. Launa, horkatia. Berauna, golpia. Torri! Horkatia, txarra, me cago en Dios. Talde urdina aurretik doa. Aldakizu ze diferentzia da kaioan, beraien artean. Ez. 45 minutu. 45 minutu talde urdina aurretik doa. Jasu. Bai, eta hango jen. Ja pasadiek, oiko gaine edo? Ez, oaindikan, leposka hori oaindikan ez dugu pasa. Osea, daude momentotan sartuta. Elurretan. Zati zailen edo. Oaindik ez die, goiko lepoa, mendiko pasa? Ez. Baino... Ez dira pasa. Aurki labortu dituk, hasi diena? Ze gogorra, inbardon, gaurko etapa. Baina ikaragarri gogorra.
Pausu txikiagoak mesedez. Motxa pasu. Zizaje pixkat. Venga, ez da zer falta. Mintxe gare. Akabuena Espero dut. Bai, hori ba. Mengoran gare. Ekipo. Mintzat, zati txiki bat, Venga, guazen. Zengo, zarrate ondo? Bueno, sufritzen. Sufritzen? Bai. Bueno, nik uste arrate atzotik min askokin da bilela, eta iztarretan, eta sufritzen ari da, eta baina nik nire aldetik esan behar nik ritmo honetan ondo nizola. Ez dakik uste pasako litzaken ritmoa bizituko gaenu, egongo inak igual beste batzuk bai arrate moduan. Nik uste ez dola merezi berekin asarratzea ez. Egia da, igual, azkena jungo bagina, igual, pixkat gehiago tiratuko geniola, igual bai, baina asarratu nik uste ez digulako merezi. Zuen pentsatzen den gogorra izango zenik. Gehiago korrika, baina ezke hau. Buah. Esperientzi berria askontzat, ezta? Bai. Rampoian asunto hau, eta elurra. Bai. Goimendia, altura. Bista latzak. No, politxa. Ba, gozatu. Antes. Zetan gae. Ba, dale. Zetan gae. Entra izkia iken. Zetzen biau. Guzo janzo zer. Hortik. Gorrien eta berdeen bide galtzeari esker, talde urdina lasterketa buru jarri da, eta Koma Pedrosako lepora heldu da dagoeneko. Bide zuzena topatu ondoren, talde gorriak eta talde berdeak erritmoa bizitu dute, eta urdinekiko denbora murriztuz datoz. Eguneko punturik gorenera igotzen ari dira orain ialkarrekin, baina igoeran, talde berdean, Iban, arazoekin dator. Hau zailena berdeak, ba! Hau batzi gora, Venga, oso ondo. Venga, hartu hola, pixka zapaldu eta... Hola, taka. Venga, hor. No. Ja, izorota. Hai. Hai, hankakin ja esinean. Astutuko pixka eta ber. Buelta ematen dion. Venga. Eran. Venga. Trau txika, bera, geratzen gehan. Hanno puntua. 1750 metro. Iritsi gara eguneko punturik orenera. Baina 9 kilometro egiteko 5 ordu terdi. Gaur hemen zer gertatuko den, batek daki. Venga, talde gorria kontuatu zara, berdearen aurretik dela. Venga, Iban, animo. Ba, baina, ja, osea, erdi mareuta. Ba, jantzak, gela edo... Baina, bain, igual ditxungo pixka gehiago. Baina, hoi mareuta bazoaz, hori da... Osea, ez, baina ez da zeharo, osea... Baina, hori da azukre falta, ja. Pajara. Orduan jantzak. Bai, jantzeo, zer. Jarraitu oinez, baina jan. Eran. Beni aurrera hemen ditiritu, Tirar de la teta. Que te gusta eso más que a un niño chupachus. Venga, ánimo. Lasterketa buruan, urdinak maldan behera datoz. Jatxiera biurri eta azkarrean. Onja granpoiek kendu diteu, sonarrarek kendu deu, abalantxatakue, polainak kendu diteu eta ja beraka. A ber, pixket ez dutze ben, porque martxa honetan 40 kilometro llego, eta inozia egoen, apaltzea guztu, o aiatzen maia. Bidea, benda markak. Bi eta hiru. Lagundu ez. Dana gabezik, tío. Kontuz harria, Ua, kontuz hemen, asko mugiten da. Gorriak aurretik dira, berdeak atzetik. Arratzaldeko 3:00 dijoa, eta 9 kilometroan gaude. Oraindik beste 34 falta ditugu, pentsa. Ez ondo. Bitu, Violeta barrura, Veronika. Fotos, lana bor. Hori da.
Claro. Bale, gero hori da. Lasai, gorputza bizkatatzea da. Oso ondo. Zer gozu eguna? Ondo? Ondo? Atzoko zera karrampa errekuperatu alda edo? Bai. Bai, A ber, igartzen dut, igartzen dut hemen atzo zera, kalambre eukina gara. Bai. Normala, baina. Indarrez ondo zoaz? Edurra kantza egin dut. Galdu gaelako baita, horrek baita, galtziak inozt apur bat jaitia hola, baina bueno, gero ja berdari tarte desente eta ara xabenean, uste du nian eta xabela ja, Zabeiketan genatzea eta eseto zen, hor da esan du, hor daina motiba bina ez apurra gaixo eta venga. Azkarra gualko ginen fa, baina talde baga, danok eroan bihu aurrera, eta kasu honetan nik uste dut aulan ritmo eroan bida. Osa, hori hola da, eta animau eta aurrera, osa... Zure burua aulera ikuste duzu? Bai. Kipo honetan, bai. Maia baina aulago? Bai. Maia gora osan dut, tio. Baina jarri... Eta bera... Hostia. Baina jarraitzeko gogo izango ezu, ha? Hala, klaro. Hombre. Lehenengo postuan bai, baina urdinak oso motel datoz. Talde gorriak astiro joan arren, ordu erdi jandie dagoeneko. Eta talde berdea hirugarren dator, nahiko atzean, Ibanek jarritako erritmoan. Hori da. Mendik ondo, Bai, eta metik. Banaka eta ez da nahi dizten agur. Eta ezin dela jarraitu, ez? Puta! Hostia! Lase, launa. Horkatia, bera una golpia. Horkatia gatxarran, me cago en Dios. Venga, lase. Okertu eta jun zaidana. Eta izan da lehengo berdina? Txarra. Iban? Horkatia. Arri zapaldu eta estendo. Ez berdina. Eta gero gaina golpe hartu. Bero, behar zaitugu. Bai, venga. Zega, horkatia? Bai. Guztizia, ez? Horkatia eta golpea. Behartu dezu eta... Biak? Ez, beste izen da. Ah, bestea? Nik hauzenek hiru golapio dakatin da. Mingarria bai, baina Ibanen bihurrituak ez dirudi oso larria. Veronika erizaina da, eta hark egindako eskailuari esker aurrera jarraitzeko moduan dagoela ematen du. Sí, dime. Vale, entonces neutralizamos aquí. Sí, entiendo. Si aún no han pasado ahí... ¿Baina ez gertatua? Ez. Vale, de acuerdo, vale. Entendido. Nos vemos en Tabascan, Hala, hasta luego. Denak ondo daude? Bai, hori de garrantzitsuna. Ondo zeudek, baina hemen bukabarra daola, eta bai edo bai, segurtasun egotu izatik, ez dela gaue gainatuko zigutulan. Bai, a ber, zentzuzkoa hori dek, Zati, behidan ze ordu dan, esalde bosta dituk, hemen ez tekin horragiri, beste 1000 metroko desnibela, eta Tabaskana juteko, baina gaue aurrea jungo zikuk, Estremen, desde luego, gaurkoa latza izan dek, nik... Ikusiko dugu haber honen iristen dian, ez? Bai, hori dek, haber ze goeratan dauden. Opa jardi, zemuz? Ez gintze bat egin dugu Ibanek, aia lehen diokati ikututu ukideu eta, Veronikak mentaje bat egin dotxe. Eta, oin aguantutan deuela, oin. Ikusiko gu handitzen dan, ez tan handitzen edo zelan doan azmintua. Zer, Iban? Okertu indo tan nahiko fuerte. Aldituta daukak? Ez que bai minik ez do sentitzen, sentitze puntua, minan puntua, indetena, baina nik uste jarretzeko mun naula. Baina, uste edo ez, nik uste baietz. Baina, karo, beste arriskua da, karo, nekia kinta dena, beste iztribu bat ukitzen. Aldea zerri joan montzu zuregatik? Ez, hoitzek ditu, aldapabera eta mantzon ator, baina betian nik atzoti baita, ez da gaurko asuntua. Lade boet, 35 eta hor 20. Hor, bidea baina hori da, Oso mantxo da, Xabi? Oso mantxo. Hau ez da posible.
Zer diozuzu? Oso mantxo ez. Rekete mantxo. Ez, hau da pasiera bada. Bai, baina hala ere egia da azten diranen korrika iban gelditzen dela atxean. Edozein momentutan, Ni saiatu naiz pikatzen, saiatu naiz esaten hau lasterketa bat dala, baten bat gaur etxera doala, baina belarri batetik sartzen da eta bestetik atera. Bueno, a ber, Berdek, kontu bat. Hau enuke nahi inor pertsonalki hartzea, benetan, talde bezala, Hau mendi martxa bat emateko, honek. Bai, ditugu 18 kilometro. Arratsaldeko 5 ontxe. Katzen eskigu, 25 kilometro. Ez dakit zuen burutik ze pasatzen nahi da, bai. Iban bakit ez da hola ondo, baina... Benga. Ezin dugu hain mantzo ibili. Bera, esate baterako, motxila kendu. Ez dara zua hori, bestela nik eskatuko nuke. Eskaini diogu. Hartu jasuen, benetan ez dara zua hori. Hori leleoko gauzie. Bai, baina kendu tobia. Claro. Esan nuke, a ber, denon arten pixkat, bale? Zea pixkat ematen jo, bale? Batez ere orduagatik. Venga, bai. Venga. Tutu ingo apurre, bale? Venga, Venga, bagoaz. Talde berdearen erritmoa oso mantsoa da, eta oraindik ia 4 kilometro falta zaizkie hornidura punturaino. Urdinak berriz, areura heltzear daude, talde gorria baino 10 minutu lehenago. Oso garrantzitsua izango da azkena ez iristea kontrolgunera. Han, 3. taldeak lehiakide bat galduko duelako, baina eurek ez dakite. Venga. ¡Apa Urdiñak! ¡Venga! ¡Apa Euskien! ¡Apa Jone! ¡Apa Jone! ¡Apa Arrate! ¡Venga, Iñaki! ¡Ondo txamira pasadua! ¡Ondo iraztu! ¡Oso ondo! Zerbait gertatu alzaizu edo? Ez, baina... Galdu eta gero gogorra goian. Un polikin. Non galdu zeate? Non galdu zeate? Hasieran ja, 2. kilometroan. Korrika itzeko egonda txarto, harri pilo bat, da gero edurre eta edurtzan bezan bidea ikusten eta, bueno... Balazkazue galtzerdi lehorrak edo. Bera, gauza bat, aprobetxatu bain, ura edan, jan, lasai, bai? Baina ez aitezte oztu. Venga, hauek aprobetxa hori biteu, goxo. Hauek. Venga. Poliki hasiko, hankak pixkat oitzen, Pentsaten lurra zapalduko genila, baina gaur bezala, kanpoiak eta pioletak eta holago gauza egin horien inezten, hainbestez. Venga, hauen dio, taldea bintzat nahiko moreko eta goguak egin da animoak goian azkautan hok eta, bueno, hori importanti izatek. Oitze, atoa, hosti bini behar dala. Lan! Ui, ajatapur bat! Oin dio. A ber, bate matek. Bai, karri! Bueno, karri, nik eroango tapur bat, venga. Hemen zenbat kilo damak izkin honek. De repente, tío. Bain behar jarri aurretik eta... Baina, bueno, bere terrenoa dago, Baina, harri eta domlekon, desastre. Lan, entzun, bajatu ritmoa. Oin jarraitu apurka, baina bajatu ritmoa. Bai, ameti da. Iban, begitu apurreka atxera, bai, bale? Edo bestela begitu horre eta nik esan gotik, bale? Beretan egiotze bendajeko jonudu, Porque hay que ver cómo va el cabrón. Egon guztie bile dira berari esperoan, eta hain berak ez du itxuiten, Hori ere egia dek. Hore atzean gelditu dana, hain dela 5 minutu bendatu indio horkatia. Así que, bueno, bakoitzagak egiten duen bere lasterketakin. Nik ez nuke ingo.
pata, hori da. Opa, boskote. Venga. Osondo. Venga. Zer, zemuz? Orain superondo. Contento? Bai. Hone, iritsi zarete? Bai. Gogorrena, pasatu zuen behintzat. Oso osorik, apalantza? Oxe, oso osorik behintzat pasatu zuen, ez? Eta hemen zabete? Zer goiza. Ez dakit nola bukatuko duen eguna, baina, bueno, ni orain, indartxu sentitzen naiz, atzo esan nuen, jarraitzeko gogoak dituen eta indarrak ere bai, eta gaur uste dut ikusi dela, indartxu nagoela. Aupa, venga! Apa, talde! Apa, Iban! Apa, ondo! Bai. Zer? Ila gora bera pasazkibuk, Bai. Gizon honen txorkatila beriatu berri, bale? Bai, razorik. Modula ez duela. Alderetan, monduzureka. Veronika, bendaje oso ona, bendaje oso ona zure. Jo, beretan egotzit ondo mendaji, porque hay que ver como tira, ez? Bai, hori eman espero, eta, bueno, kostau jata pizkat. Egiz esan buelti emoti gogorra izan da, bai. Ez dut ulertu, ze denbora guztien alkarregaz, eta ako batien urruntzen, eta, hombre, zesango dut, ez da guztokue. Ez da guztokue, zen ni momentu batzutan bebai gatunaz beste batzuei ditzeiten. Eta justo azkerengo momentuen atzien gatzie ez, eta makal zetorrena tiratzie. Egon gazenien denpora asko berari itxoiten eta bera zaintzen eta bera... Ematen duenez, esgintze bat besterik ez da, ez dago iaia inflamatuta, jarrik da hori. Ostia, semina, txast. Orduan oain, bendaje hau jarriko izut, babesteko pixkatxo bat, eta horrela bintzat ez diogu utziko berriro barrualdea etortzen, bale? Euskara etorri ondo. Ez dugu inazteak eta ona arte behintzet. Eko astiro etorri gara, ez dugu korrikan ez dugu askorik bez. Hemen azkenengo zatien, Iban rekuperau da, derrepentean, tope hasi da, ni azkenengo zatien nahiko gustutxo, baina, bueno. Ibon, torri ahi, momentu baten, mesedez. Ibon, etorri. Zerrandak initzien diau, bera dituzio. Zortasuneko... Esan ziok, argi eta garbi. Hemen, karrerea, neutralizatzeko, hemen bukatzeko. Hemen bukatzeko ban? Bai. Bestela, goazten ritmotan, gau egingo zaiula segidan, eta ez dala posible berriro hemen 2.200 metro egotzea. Arrazoia zeure, atxaldeko segire dituk. Atxaldeko segire dituk, Ibon. Eta Fernando Kala egin du ere. Ik izango diekoain. Bai, autobusen ditzazue? Bai, gure kontu hori. Guk tabaskana joteko moduk ingoit. Venga. Ni ez nazi inoz goimendixen ibili. Eta momento batzutan nire laumiekin akordetan nintzen eta hostia. Amentxe ibili jatuz. Eta bueno, esaten eban, a ber, amenen azgatuko. Bardin barri jarraitu bio berutz. Baina, larri. Bai. Ja. Segundo badanok, arratzaldeko 6 eta 10. Eta aurretik hondik, beste 20 kilometro. Segurtasuneko kideek, Alberto eta Gari egin dute, ezin da jarraitu. Hegoaldi txarra dator, beste 4-5 orduko bidea daukau, eta horra ezin da sartu. Eta Rimontan, iritsiko ginateke, gauerdian gutxienez, orduan. Hemen, benetan garrantzitsua den gauza bakarra horixe da. Bai, etxeratenok onik etortzea. Orduan, hori batetik eta bestetik, talde berdea geratu hemen. Bai, horrengo deu batzar txiki bat. Bale? Holetara joan gara, batzar koskor bat egin. Konforme? Venga. Esan dut, momentu horretan minik ez nola sentitzen. Segun ze puntutan baten ziaten, bai. Eta gero argi ikusi du Gari eta esan dio Ibonik, kompetizioko mundu dala aurretia. Osea, ni argi eta bat ni gezurretan ez ezibili, ni aurretik... Ez guinok esan, Gaurko kontseiluan korrikalari batek lasterketa utzi beharko du.
talde berdea oso osorik arriskuan dago, eta berehala erabaki beharko du zein taldekide kanporatu. Bueno, sortzekote. Haupa. Ez da otokik gehiegi, baino... Xeri, bai? Axeri, bale. Bai? Aierdi. Bale. Zeu nire ondoan, Bale? Ai, mi madre. A ver, honeko ez? Bai. Altzea jupisa gora hau? Osa, bota. Ia sortzekote. Egun bihurria gaur, ez da? Bai. Hasi beti. Gorra. Nola aldatzen gauzak, Bai. Hasi beti bukera. Egunen bertan. Egunien bertan, bai. Goizan izan izuet. Gaur hemen, azkena heltzen zen taldeak batzarra egingo zuela, eta han erabakiak hartu behar ziela. Eta azkeneko taldearengan eraginak izango zituela. Atzokoak baino larriago. Eta zu pronostiko egin duzu da. Eta esan duzu, bat etxera, ez da? Bai. Eta 5 minutuan, izen bat behar dut. Izen hori, aho batasunez. Zortziok, ados egonda. Adostasunik ez palego, kapitainek, kasu honetan Aierdik, berak erabaki. Nik Iban oso ondo madre zuekin, baina nizu nominatuko zintuzkedan, igual gaur gehiago itxuin behar izan zaitugulako. Eta azkeneko momentun kriston zein deu, ez da zure errua izan, egoerako ladia, argi eta garbi. Bai, zeinan Ibon ez dutzen zebilen, da gaina galdetu jo, taldeka, eta esan da, venga, zuet tira. Iban, kasu honetan zu, egon gare zure, ez zure zain bakarri, baina bai gaur eta bai atzoko etapetan apur bat, zure animetan, zure ritmoa erueten behintzat alegintzen, da gero heldu da momentu bat zu eroso zingo zela, eta danok atzitik, baina gantxo. Ni genekien motxila bariko dela gainera. Nahi bi motxilakin, eta ni motxila gabe atzera behitu barik. Baina hori Ibonek esan diu tiratzeko, Bai, ostra, baina zu bepentza aurretik... Ibonek tiratzeko esan digu aurretik, bai, eta teknikoa esan da zuk ezin zendun. Eta beste batzu bai alzuten, eta joan gara zure zain. Ia atrabesia osua, elkartu taldia eta berrizea apurtu, eta ni berriz gantzuak, Osa, azkenean, mendian gertau da, nire kontran, da hemen igual beste norbaiten kontra. Ez dut uste, gauz badanik ez dakiz zeateko azerteko modua, bestela, ni behi igual... Neri ez duztat, bape ondo zentau, eta 15 minutu lehenago zingo zenian orkatia okertuta, eta Veronika bera zuri... Argi dago, eta bendagia egiten zeuan nian, eta danok zenduten aurrian, nik esan dut, momentu hortan minik ez nola sentitzen, segun ze puntutan baten ziaten, bai. Eta gero argi ikusi dugari, eta esan dio Ibonik, kompetitzeko mogun dala orkatia. Osa, ni argita bat, ni gezurretan ere zibili, ni aurretik, lehen ditan esan da, baina susmotxarrik ez egotarati. Ez da susmotxarrik. Ez orkatiagatik, ez orkatiagatik. Ez zuk esan dozu? Ez, esan dut niretako detaile txar bat, satarra izen aldala, zure terreno erosuan zauzenean, atodo gazoi ezela, atzera behitu bari. Atodo gaz ez nemedia. Oso ritmo alti, Oso ritmo alti. Lau minututik Lau minututik bera niri ritmo oso altu bat pentsatu. Abantai eukio zu motxila bari junzara, bestana motxila. Ni motxila junez eskatzen denbora zuan. De hecho, hartu diot Unairi, eta Ibonek esatu berriz. Bera, etapa guztien, eurretik joan da, eurretik, eta pistan igual ez dala hain ondo moldatzen, atxean ikusi de repente da ino. Jode, puto Iban. Hori igual, Hori igual da papera normal, begorra. Normal. Ez que nire kasu izan da aldrebesa. Ni momenturen hauen ulertzen da, zela tipo hau posible egon garena, 14 kilometro, osea, ez hartu gaizki, baina paso de burra. Baina, egia da. Baina nun ibili gama Eta gero de repente, lauti bera, a todo full esto, baina nun ibili gama kilometro mesortzi. Harri ja elurra zake zain, zen ez unik etia ba. Vale, eta lakotxa bere terrenuan. Han noia despistau bat emo uni, baina nire zein goti, han eruretan eta holan. Bai. Aldosune beste. Momentu batian petzo de, hauek ekarri jaten nahi mingain kapodi, pizat igual ez dutza bere ibizak, kafetera piztia ez da, ez zaieten gaizkit horri ba. Ez. Aierdi, zera otra. Ikusite atxoko etapa zelan joan dan, eta gaurko etapa zelan joan dan, argi dekot, momentu honetan irten behar dana, Iban izan behar dana. Iban?
Irurragen mailako bidea, zuretzat hemen txaukatu da. Animo. Eskerrik asko. Da berriz eskerrik asko da noi. Kriston pazientzia aukia zue. Pazientzia gai. Tu. Eta, bueno, azkenean bentsa bero aldi hartu bali madu, gauz oneako. Bai. Geratuko gazeri batzuk itxeko lasai. Iban gauza pare bat. Hemen, badakizu, 7 lagun honin duzuzela, eta bigarrena. Zure alaba, arrogon leike, hemen dana moduzuleko, Nahi nun demora gehiagoan, baina zeitzun ikusiet, nintzala ardi beltzat aldian. Eta gero, terreno pixkat igual ezberdin batian, eroso batian, gari ikusi da, ez dakatela inungo problemai, taletik tiraiteko, baina hau kasualitatez da gailur estrem, eta ez da asfalto estrem. Orduan, hemen balio duna da hor goian gertatzen dana, eta erabaki hartu dugu, eta listo, eta ez da buelta gehiago man bihar. Lasterra gaude bueltan. Vale, venga. Bueno. Ondo izan. Bai. Agur. Egorte. Mendiaren eta bidearen gordinak Iban etxerako bidean jarri du. Bere taldekideak lasai daude, baina oraindik ez dakite ezusteko bat baino gehiago zain daukatela. Zuen taldion ze pasa guain hemen? Bueno, Iban junda, etxea, eta guain, ez dakit, ze pasako da. Eta guain bilera zela. Bilera da Ibanek, bilera oso bentze badagoela. Etapa bunkau gehiago da, ez dakit, Ze pasako da, nes? Bai. Ze posible da igual beste bati etxea, posible da bakarri bronka botatia noi goiazelako larriko aguro, posible da, orduan ez dakit. Bronka fijo, Hane guzti zerbait inberdeula, jendea pixka suspertzeko eta ritmoa zaiteko. Gaur etxea ez fungo Iban bakarrik, Beste 2 laun. Eta zergatik eta... Beste 2. Beste 2. Beste 2. Argi. Ikuskoek bihar nola jendeko horrek egin doan. Saioko zuzendaritzak hornidura puntuan lasterketa neutralizatu eta bertan bukatzeko erabakia hartuta, korrikalariak Tabaskanera-doaz autobusez. Han, espero ez duten albistea jasoko dute. Iban ez da gaur etxera joango den bakarra izango. Larra eta Jerdi. Talde bakoitzeko beste kide batek gaur saio utziko. Eta hori zuek erabeko duzu. Kapitainek. Zaldeon. Somos... Bueno. Eta perdia edo inda, Zorionak, irantzunen taldeai. Eskerrik asko. Oso ondo, gaurko irabazleak. Zer moduz joan deguna, irantzu? Bueno, gogorra, hasieran galdute biligara, gu pentsa dugu margen gehitxo gogiko dugu gule, anoa postura heldu garenien, da 10 minutuko aldi bakarrik egon da. Osta, baina aurretik. Bai. Entzat eguna salbatu duzue, gaurko irabazleak zarete, eta irantzu, zeuri, eskatu behar dizut, gaur masajea bakarra izango da, hautatu. Arrateri emongo zegu masajea. Nik pentsetan dut, berak dekola premine gehizen, da berentzako izango da masajea. Bueno, oso ondo, arrate, zorionak. Eskerrik asko. Larra, zegoz jondo eguna? Bueno, hasiko oso pixkat, ziren galduta, hor geure buruakin pixkat azerre, eta jo, etapare ez bukatzia, pixkat pena puntu bat egin. Guztua bestaldetik, bihar berriz pentsatze dulako talde borriko danok bihar salidan izango gehala alde hortatik guztua. Berdeak, lehen pixkat hitz egin dugu, egun alrebeza, bihurria, gora beratxua, bero,
Bai, esaten duzu? Bai, holan izen da. Hori da. Nik hortik atera hartzen dudan irakurketa denentzako, hemen, egunean zehar gauza asko gertatzen dira. Asko eta asko. Eta tortilla bezala, egoera, gutxien uzten den garaian, irauli egiten da. Gaur etapa gogorra izan da. Bai, begira non ibili garen. Zuetako asko, eta nire egon dela gutxi arte, ibili ez nintzen, moduko parajetan. Mendin gorak, krampoiakin, aldapa oso pikoak, bai, etapa gorra eta motela. Baina ni sentsazio batekin bukatu dut. Eta hemen dagoen jendeak ere bai. Hiru taldeak oso mantzu ibili gara. Bai, batetik esan da bezala etapa gogorra eta malkartxo izan dalako. Baina gero, korrika egiteko lekutan ere bai, oso mantxo. Programaren filosofia da korrika egitea eta estutzea. Bai, honek ezin du bilakatu mendimartxa bat. Bai, pentsaturik aurrena iritsiko gerala eta irabaziko dugula. Bai, edo bigarren da libratu garela. Edo hirugarren egin eta bakarra joango dela kalera. Ez dago ezer idatzita. Hori da nire iritzia. Eta iritzi bada. Baina ez da nirea bakarrik. Eta horregatik daude hemen 6 lankide, 6 GoProlarik. Egunean zehar, 6 gutxienez esan didazue hori. Nik aldetu gabe. Esate baterako zeuk, Aitor. Bai, faltadek lehiakortasun punto hori behatzen aldetik, ez? Bani gu ikustetxea oso lasai, zei gabe, inderri gabe konpetitzeko. Eta hori guk bai botatzeko faltan. Alegiak ello estutzea. Claro, hori dek. Bueno, hau da gure iritzia. Baina zuena, noski, bai, zoi zaudete hor, bai. Esate baterako, bat esatearen. Bata, bai. Bai, nik alde batetik zuekin ados nauk, baina bueno, etxaixat, nahi gustago txaten gehiago korrika ikia, baina nik etxuat ikusten igual oso legala, baten baldin maixoak taldean, entre comillas, Saul, tiratzea fuerte, zetik. Barkatu, baina gehiago estutzea, ari gehiago ateratzea. Hori bai, nik uste dut apurtxo bat aldala igual, Igo. Jone, zer itzi? Egia da, onartzen dutela, ez dutela ikusten horren beste igual lehiakortasun puntu hori, pixka lasai garela. Baina niretzako gaurko etapa gogorra izan da, eta egia gero pixkatu ez dut dezakegula beraka, bai, baina eske, inkluso atzo hori esatea ulertuko nuke gehiago gaur baino. Niretzako gaur gogorra izan da. Segurazki arrazoia, zati batean denok izango deu, eta arrazoia guztiena, bakarrarena ez da izango. Konforme. Bueno, behin hori esan da. Etorri mesedez nire ondora. Talde gorriko kapitaina, Larra, eta talde berdeko kapitaina, Ayerdi. Etorri nire ondora. Beno, gaur talde urdinak irabazi du, eta hemen bilatzen dena da guztiak irabaztera joatea, eta ez galtzera. Gaur, talde urdina iritsi da aurretik, beraiek irabazi dute, eta beste bi taldek galdu egin duzu. Galdu. Zuek dagoeneko bat galdu duzue, eta orain, argi. Larra eta Ayerdi. Talde bakoitzeko beste kide batek gaur saio utziko du. Eta hori zuek erabeko duzu. Kapitainik, boskaketari gabe, gordin, izen bat eskatuko dizuet. Ayerdi, nola da hausnarketa? Ja, ni pentsatu egot. Zu pentsatu daukatzu. Zuk? Ez zekat hain garbi, baina oso ze... Orduan beraz, Ayerdi eskatuko duzu. Ayerdi, izena? Ba... ikusite zelan joan diren egun biek, eta dana kontuten hartute. Nik uste dut Veronika izango dela. Eta igual meritu aldetik, meritu gitxien fizikoki eta igual txartoen ibili dena,
igual Veronika izan da, flojotxuen ibiliana. Baina ez dela ez dago beste arrazoirik. Veronika, espero altzen nuen ez zu joatea baizik, orain beste kide batek saio utzi behar izatea. Bueno, zalantzan neuen, Banegixen aukera haue bai baseuela, bai. Eta, zuri tokatu, orain. Bai, ulertzen dut. Zuk ere zure burua ahulen ikusten duzu, talde berdean? Gaur bai, batez be, bai. Iban bota ostean, eukiot momentu bet, esaten ke librada, Baina gero egon naz bueltak emoten eta esan dut, hau dio ez da maitxu. Beno, Veronika, animo, plazer bat izan da, motza, baina alaxe dau, gure ekstrema, Kari, mesedez lagundu Veronika. Jodi duten hau, etapan zehar hartu dugun erabaki txar bategaitik partaide bi galdu dugu zelako. Vamos. Bueno. Nora. Pizkat, plof. Penakin noa, gustoko jatan geratzie, egun geixa disfrutatzie, gaur egiz izan geixa izen da sufritzie disfrutatzie baino, baina, oso egun bi oso intensuek izen diez, da gustoko jatan geixa hogatzie, baina, ezin izen da. Kapitainak ala erabakita, Veronika lehiaketaz kanpo dago jadanik. Orain Larraren txanda da. Zumaiarrak emango du talde gorriko kanporatuaren izena. Zelarra? Erabaki gorra hartzeko. Ezkenian, hainbeste ordu alkarrikin pasa eta guain animatzen jungean, alkarri animatzen jun, egon da guain ordu bat etxea bialtzia. Ustekabekoa ez da? Bai, enien espero. Badakizue, horridura puntuan zenbatera izan dituzuen? 3 minutura izan dituzuen. 3 minutu galdu dituzue gaur? Beste 3 minutu azkarro baltzineten gaur? Bai. Bai, ez da? Bale. Arra, aierdik pasadik trantzea, pentsatu aldek. Bai, pentsatu jat, du asko dukitut. Nagore aukera dut. Nagore? Bai. Pena emateit, ze bere karakterra eta kastako neska da, eta beti dana ematen pertsona, baina fizikoki ustez puntu bat baxuxi dola maila baina, batez ere goraka. Pena emateit, azkenien bilen artean eukidetu da, bilekin oso ondo eramaten naiz, baina ez dakit. Zokalambriak inda bukauzun. Nagore? Ze? Esperaltzen nuen edo? Bai. Bai? Bai. Zergatik? Igual goraka gaur nik bastante moteldu dutelako taldea, Horratik. Talde gorrian espero zenuten zuek ere gaur kide bat galtzea? Neuk ez, zatik gaina gutxien gaituk, baina arrazoia peulerketa xoat, ez? Irabazlea teotia eta bi galtzaile gaur. Orduan, ne aldeti bentzet, ondo hau. Nagoreren izena esan duenean, gauza asko sentitu dituz. Alde batetik lasaitasuna, ni jarraitu behar dut hemen, baina ere pena eta gaizki, ez? Ez nuen espero norbait gaur joatea nire taldetik. Nagore, Veronikari izan dakoa. Plazer bat izan da. Motza, baina, txerako bidea hartuko duzu. Alberto, mesedez, lagundu. Nagore. Morrua, ez? Geixo ez egotiatik hemen, epura geixo guranean gehatu, baina, nik uste dut nire dana ez dutela irakote. Ondiok. Gorputzaldi txarrakin da jodiuta sentitzen naiz. Azkenian ordu pila pasa ditegu alkarrekin, alkarra animatzen, kariño espeziala hartze duzu, taldeki datola etxea bialduta, jodiuta egia esan pixkat. Esperientzia, onena, jentia eta laguna.
inotera. Eta Erabat unkituta utzi du Nagorek gailurra ekstrem. Lehiakiderik gazteena izan da. Indartsua eta burugogorra, majo sufrituta utzi du saioa oñatiarrak. Bere etxeratzearekin, 4 lagun baino ez dira geratzen talde gorrian. 2 egunetan, 5 lehiakidek utzi dute lasterketa. Maia, sinistu, ez do problemik hemen, Eta behitu berdia, kaka da jola dabetak. Ez que diran kaka, mina. Honi bakarra beti sufritzen. Gero eta denegatuta dago. Lantxoarekin noa, Bale. Amaia, mendi martxik ez. Eta guztan mendi martxak, Ni handia honai. Tani, tipinik horretik. Mina hartu bao, utzi pixkat. 2 talde. Egin behar dituzue. Tipo! Bai! Torri, area, segi! Pato, zela, venga. Hostia. Zer, torri. Osea, agobiatu naiz azkeneko jaitsi dela. Es que bakoitzak esaten zenien gauza desberdin bat. ¿Ha visto algún otro grupo corriendo por aquí? Acaban de pasar ahora mismo 5 o 6. Acaban de pasar ahora mismo! Arrote, pasa, ingauz, Aigati joio teru. Hau bizka korrika aitekoa, Bai, itxaron. Apa, iran, apa. Ogorra. Buru hori gora, Hemen, marka, bai. Wow. Marka, noski, GR-ko marka, baina beste GR bateko marka. Eta bereiek ez dakate. Kendu bildu hori. Ai! Ai. Hostia, Hasan hori. Kontuz.